enpresako langilea naiz. Hemen gaude 78. eguna greban. Ikusten duzuen bezala nire atzian infogunea montatu dugu. Astelen, asteazken eta ostiraletanengo hemen, goiz da atzalde. Gaur pentsatzen dugu, emango digutela informea estintzioerari buruz, enpresan emango digutela eta datorren asteartean administrador konkursalakin bilera edukiko dugu kontsulta periodo hori hasten da eta zela bukatzen dugu.